Arratsaldeon eta ongi etorri ikusentzuleok, hemen pilota partida batean gaudela ematen du Inigo. Halaxe da, Jon. Bueno, ederki gatzik hemen. Gaurkoan ikusten duzuen biok etorri garela, B-bikoa eman duen Inigo eta ni neu Jon, C batekoa eman izan duena. Pentsatu dugulako, bi azterketetan oso antzeko aholkuak emango dizkizuegula eta ez dugula zertan bi saio eman, bakarrarekin moldatu gintezkela. Tartara gainera Inigo eta biok hemen egon dago. Konpainian ere gaudez, kamararen aurren bakarrik egotea oso eroso ez da izaten. Ikusi dugu iratxezkoetan eta bakarrik egin dela hor eta agian horrela dinamikoagoa gertatuko dago. Horixe da. Beraz, gaurkoan, esan dizuegun moduan, ahozko azterketen inguruan arituko gara eta ahozko azterketak kontuan hartuko dugu nola egin behar ditugun edo zer egin behar dugun ahozko azterketa horietan. Iruditzen bazaizue, Inigo, dagoeneko hasi egingo gara. Zer hartu behar dugu kontuan hasteko eta behin ahozko azterketa batean? Edo ahozko jardun batean? Hor pantailan ikusten duzen bezalaze, azpialdean edo jarri ditugu, klasean komentatu dituzuen ebaluazio irizpide nagusiak, ezta? Jarriotasuna, zuzentasuna, aberastasuna, koherentzia eta kohesioa, egokitasuna ere bai, baina guztien gainetik batez ere jarri dugu komunikagarritasuna, bai? Horri eman behar diogu lehentasuna, bai? Horren inguruko deskribatzaile argirik ere, ez dago, baina zer da komunikagarritasuna? Konturatzea aurrean baditugula beste pertsona batzuk eta gure ideiak transmititu behar ditugula. Eta orain hurrengo minutuetan hitz egingo dugu pixkat aholku batzuk emango dizkizuegu jarioaz hitz egiteko. Jarioa zer da? Ez da azkar hitz egitea, batez ere jarraian hitz egitea da, salba? Halaxe da, azkenean ematen du azkarrik hitz egitea zari garela eta ez da hori, azkar hitz egitea ez da jariotasuna. Halakorik alik eta gutxien erabiltzea izango litzateke jariotasun egokia adibidez. Gutxi gora bera, neurria da, entzuleak ezin egona ez sentitzea. Hori da. Zuzentasuna, jakina, zuzentasuna zer den, euskaltegian 11.000 bitartez planteatu zuen. Nola funtzionatzen duen euskara, nola funtzionatzen duen gramatika, batez ere ondo ulertzeko mezua zein den. Akaz txiki batzuk egin daitezke, egia da. Baina alik eta txikienak eta batez ere ulergarritasuna oztopatuko ez dutenak. Hori importantea da. Eta batez ere, lehen bezala, neurria ere izaten da. Entzulearengan, minik esortzea belarrian, ezta? Helburu nagusia uste dugu behintzat hori izango dela. Hor, aberastasuna ere, normal, jator hitz egitea, hau ez da telegrama bat, baizik eta mezua osorik, ambiguitaterik gabe iristea, helburu hor egongo da azkenean aberastasunean, baina ez da pasa ere. Ez gara pasako aberatsegi hitz egin nahian eta azkeneko momentuan ikasitako gauzak erabiltzen ere. Gero xago kontatuko dizuegu. Koherentziaz eta kohesioaz, gero asko insistituko dugu ideiak ordenatzearekin, ideia ondo ordenatuta joan behar dutela, eta ez egin salto handirik esaldi batetik bestera, edo ideia batetik bestera, beto esan da, baina hortarako eskemaren importantzia. Lehenengo aldia aipatzen dugula dagoeneko, seguru beste batzutan aipatuko dugula. Eta bukatzeko hor egokitasuna, Egia esan, azterketa proba hauek edo nahiko begiratuta daudela eta, zaila dela desegoki biltzea, baina kontuz, erregistroa, hau ez da azterketa batean gaude, eta, giro lasai batean, baina ez informala, eutxi tonuari eta eutxi erregistro neutroari zikera. C bateko azterketan bereziki, lagun artean bezala ez jardun. Saiatu, izkera jasoagoa erabiltzen. Zuetakoren batek euskalkiren batean hitz egiten baldin badu, behintzat bietako bat egin dezala euskara batuan, edo saiatu behintzat euskara batura gerturatzen. Eta euskalkirik erabiltzen ez duzuenok, saiatu, lagun artean bezala ez jarduten, hau da,
porque jake talakorik bintzat saietu ez erabiltzen, ze horik erregistro aldetik ere, baita zuzentasun aldetik ere, baina erregistro aldetik ere, akatsak izango dira. Eta neurria, lehen bezala, izan litzateke, entzulea deseroso ez sentitzea. Ados, Inigo, kontatuko diguzu Babiko ahozko proba nolakoa den, eta gero kontatuko du nik batekoa. Bale, bueno, seguru nago, hori, asko, dagoeneko ona iritsi bazarete, badakizuela, nolako den azterketa jakin, Babiko ahozko proban 3 ariketa daudela, 3 ariketa edo 3 fase, 3 etapa dituela, eta lehenengoa izaten da aztertzelaren galderak, minutu batez, labur, eta hori prestatu gabe, baina, izaten da teorian, prestaketa lan prestatu gabe, harreman galdera batzuk, barkatu harreman galdera, edo nola, Ongietorriko elkarrizketa, izotza apurtzeko, izotza dena apurtzeko, batzuetan, nongoak zareten, zer egiten duzuen, edo ze asmo daukazuen udarako, ze saletasun daukazuen, baina labur esan da, Bigarren zatia hori da, gero prestaketa gelan prestatu behar duzuena, eta bai jarri duguna, hor 10 minutu izango dituzue, gizartean edo ohikoa den gai bati buruz edo gaia azaltzeko, baina labur ere, berehala pasatuko zaizue denbora. 2 minutu besterik ez dira izango, 2 minutu eta erdi, hori ingurun, bai? Eta hemen, ariketa honetan, fase honetan, importantea da, dakizuenez, binaka sartzen zarete azterketa gelan, beste azterketariak edo beste ikasleak edo hobeto ulertzeko, esaten duen edo azaltzen duen gaiari ere adi egoteko, ze aztertzaileek galderatxoren bat egingo dizuete bukaeran, eta batean esarrapatzeko adi egotea komeni zaizue. Eta hor labur, iritzia eman, zer esan duen. Eta gero, bukatzeko, 3. zatian, planteatzen da egoera komunikatibo bat, normalean, bi lagune, pizukideak, lagunak, lankideak, erabaki behar dute, ados jarri behar dira, hainbat argazkiren aurrean, baloratu behar dituzte, ze aukera dagoen, eta, haien arteko elkarrizketa normala, gogoratu, elkarrizketa, ez da debatea ea nork irabazten duen, baizik eta, bion artean komentatzea, galderak egin, proposamenak egin, baloratu besteak zer esan duen, eta horrela guztira 5 minutu, 5 minutu, bien artean. Horregatik jarri dugu hemen, 2 minutu eta erdi eta 2 minutu eta erdi, baina azkenean 5 minutuz jardungo zarete, eta ez da kalkulatu behar izango bakoitzak zenbat hitz egin duen. Hori da. 5 minutura iritsitakoan amaitu da. Guztira 15 minutu izaten dira. Horrelakoan ere, agian aztertzaileek galdera osagarriren bat egingo dizue, baina modu informalean, azkenean iritzia ere eskatzeko horren inguruan. Hori da. Eta ze batekoa, Jon? Ze batekoa berriz antzekoa da, baina ze batekoak badu diferentzia bat. Batetik, hasierako elkarrizketarik ez dago. Zuzenean gaia garatzen hasiko zarete. Txartuko zarete bertara, aldez aurretik 20 minutu izan dituzue prestatzeko, eta behin, 2 lagunak, 2 azterketariak gelara sartzen direnean, aztertzaileek, hainbat kode eta eskatu ostean, badakizu hor protokolotxo batzuk egongo direla, zuen izena eta kodea emango duzue, eta eskatuko dizuete gaia garatzeko. Zuri tokatu zaizu, Inigo, eta Inigo hasi beharko du, 5 minutuz gai horri buruz hitz egiten. Testu bat izaten da, testu labur bat eta testu horri buruz hitz egin behar du, eta gero horri buruzko iritzia ere eman behar da. Geroxeago kontatuko dizuegu, egon daitekela hor, eskema ohiko bat edo horrelako zerbait, baina behintzat hori kontatzea da kontua. Eta azterketaren 2. zatia zein da? 2. zatia da bapateko elkarrezketa. Elkarrezketa Inigok esan duena, ez Espainiako telebistetan ikusten den moduko debate horietako bat, kontuz. Elkarrezketa eta gai baten inguruan adostea izan daiteke helburua edo norbere iritziak agertzea. 5 minutu eta 5 minutu, 10 minutuz jardungo zarete, eta hori. Ahaztu zait esatea, lehen zatian, behin 5 minutuak amaitzen dituzuenean, besteari galdetuko diotela zuek hitz egindakoari buruz, eta baita zuei ere hark hitz egin duenari buruz, beraz, adi egon. Zer
zer kontatzen duen zuen azterketari kideak. Normalen, eta, azpimarratzea honetan, bigarren zati honetan, izaten dela, gai bati buruzko, bi iritzi kontrajarriak. Agian, tokatu altzaizue, zure iritziaren kontrako jarrera bat, ezta? Eta deseroso sentitu altzaret, ezta? Lasai, normalean, bukaeran, aztertzaileek esango dizue, eta orain, tokatu zaizuen rola aparte utzita, ze iritzi daukazu honetaz, orduan horre lasaiago ere itzien ahal izango duzue. Hori da, bai. Gerta daiteke eta oso adosetza duten gai baten inguruan jardun behar izatea. Baina, behin azterketak nola diren esan da, heldi egun bestelako lehen aipatu ditugun gaiei buruz. Batetik inigo, jarioa, zer hartzen da kontuan eta batez ere, zer egin beharko genuke jariotasuna lantzeko? Lehen komentatu dugun bezala, helburua da jarraian hitz egitea, eten handirik batez ere aditzen aurrean edo hurrengo ideiaren aurrean edo eten deserosorik ez egitea, bakoitza dauka bere ritmoa hitz egiteko, batzuk azkarrago, beste batzuk motelago, baina jarraian eta ez da ezer pasatzen horregatik, baizik eta jakitea diskurtsoa aurrean doala. Hori, azken orduko edo azken egunetako edo aholku bezala zer gomendatzen dugu, horiek pixkat trebatzeko, praktikatzeko beti, baina aurreko egun hauetan ere, batez ere, ez bakarrik eskolan, baizik eta etxean, tabernan, lanian, saiatu lehenengo hitza euskaraz egiten, elkarrizketa laburrak, eskatu jendeari zuekin mesedez euskaraz egiteko lehenengo hitza euskaraz eman, horretaz aparte, etxean baldin baduzu denbora prestatzeko, hartu edozein albiste komunikabideetan iritsi zaizuena gai soziali buruz, prestatu lehen bezala 10 minutuz eta 2-3 minutu, 4 minutuko azalpena eman, entzun, zuen grabazioa, pasatu, konfiantzazko lagun bati iritzi emateko, autozuzenketa egin, Egun hauetan ere, aprobetxatu entzuteko asko, irratia, euskal irratia, badaude podcastaz interneten, telebista, seguro, espresioren batek edo, zuen atentzio emango dizuela eta, ze ondo geratu den hori, zuek asimilatzeko modukoa izan dadila, asimilatzeko kapazak izan behar duzue, eta gero ez sartu kalkadorez esaten den bezala edozein momentutan, baina ikusten baduzue gustatu zaizuela, horiek ere erreparatu entonazioari eta imitatu. Eta tontakeria badirudi ere, kalean zaudetela, kotxean, etxeko komunean edo lotara zaudetela, zeuen buruarekin ere euskaraz hitz egin pentsatu, nik nola esango nuke esaldi hau eta hau. Naiz eta ahotik ezer esatera, pentsatze hutsak lagunduko dizue, mintzamen hori hobetzen. Dudarik ez, hori egiteak lagunduko dizuela. Barkatu inigo labur moztea, baina gogoraraziko dizugu txata ere baduzuela, zuzenean ari garela, eta zuzenean bertan komentatu aldi guzuela, galderarik egin baldin baduzue, egin aldi guzuela, orain ere egin, nahiz eta agian beranduago erantzungo dizuegun. Heldu izaiogun urrengo kontuari, Inigo, zuzentasuna? Zuzentasuna, etengabe aritu zarete euskaltegian eta hainbat hilabete eta urtetan ere zuzentasunari lantzen. Azken finean da euskararen mekanika nola doan, zer den euskara. Nik aholku batzuk emango dizkizuet, zuzentasunaren arloan edo akats gutxiago izateko, eta zera da, lehenengo, kontuan hartu hau ez dela idazlana, orduan lehen esan dugun bezala, eta gero hortxe ere baduzue, lehentasuna eman komunikagarritasunari, eta hau da, esaldi motzak, ulertzeko besteak, beste aldean dagoen pertsonak ulertzeko modukoa izan behar du, esaldi motzak, ez zaildu alferrik sintaxia, eta, konturatzen bazarete, noizean behin, akatsen bat egin duzuela, akats larriren bat, eta agian itxusik geratzen dela, autozuzenketa egin, batzutan gaztelaniaz ere, konturatuko zarete, esateko, el otro día poni esto, poni, barkado, puse esto, eta ez da zer gertatzen, badakigu, akats horiek denok egiten ditugula, baina demostratzen dugu, erakusten dugu, hizkuntzaren kontrola eta entzuten diogula geure ahotsari zer esaten dugun,
Bueno, eta, pues zer esanik ez, zaindu oinarrizko kontuak, bai, zehar estiloa, ela, bai, esan behar dugunean, eneak, zehar galderetan, oinarrizko deklinabidea, aditzak, bai, orduan, horregatik gomendatzen dugu, ez egiteko oso esaldi, oso ideia luzeak, bai, horrela errazago egingo zaizue diskurtsoa kontrolatzea. Hori da. Komunikagarritasuna, ni ere ia batzutan trabatzen naiz, halako hitz luzeekin. Nigo, eta komunikagarritasuna esaten dugunean, zer esan nahi dugu horrekin? Lehenago esan dugu, ez? Hau da, geuk esan nahi izan duguna, iris dakiola hartzaileari, baina zehatzago esan da, xeago esan da. Helburua ez da demostratzea ikasgaia, lekzioa edo badakigula buruz. Ez da buruz errezitatzea edo lorito bat bezala. Helburua da komunikatzea, besteak ondo ulertzea zer esan nahi dugun. Eta ondo ulertzeko, begira, hor baditugu, batetik jarrera, ondo eseri, begiratu begietara, bai? Erakutsi ez daukazuela beldurrik euskaraz hitz egiteko, hori importantea da. Volumena, bai? Eta volumena eman, ez hitz egin lepoko, alkandorako botoiari, bai, esaten den bezala. Ideiak birformulatu, argi geratu ez bada modu batean, erakutsi hori ere esaten badakizuela beste modu batean, bai? Eta horrela esan, eta ulertu ez baduzu, implikatu hartzailea ere, bai? Ulertzen didazue, badakizu ez da, ze gertatzen nahi den, demostratu, etzaretela hitz egitenari horma batekin. Bai, nik oain imaginatzen du zuek beste aldean zaudetela, claro, ezin didazue zuzenean erantzun, baina hori da kontua, komunikazioa. Eta oso importantea batez ere, 3. ariketa horietan edo bi mailetan, elkar eraginaren ariketa horretan, galderak egin, proposamenak egin, baloratu besteak zer esan dizuen, bai, hori da kontua. Aztu egiten zaigu galderak egitea ze importantea den. Ez bakarrik elkar eraginean, galdera erretorikoak ere importanteak dira. Baina kasu hauetan bereziki. Asko lagunduko dizue bai zuei, eta bai zuen azterketa kideari, bai? Orduan bion artean errazago egingo duzue. Eta beste kontu bat, lehen aipatu dugu, lehen biziko aldiz, bigarren ez aipatzera goazena. Eskema, itxasozko eskema. Zertarako, koherentzia minimo bat edo eusteko horri, bai, orduan, kasu honetan, ahoskoan ere, jatzizko bezala, kasu egiten badiozue prozedurari, markatu aditz nagusiak eta, zer egin behar duzuen, puntu bakoitzeko ideia bat, eta eskema horretan, apuntatu, besterik ez, nondik nora, zer esango zuen hasieran, bukaeran, barkatu erdian eta gero bukaeran. Normalean, erakutsi behar duzue, badakizuela hitz egiten modu orokorrean, baina baita ekarri behar duzue edozein gai zuen esperientzia pertsonalera, eta horretaz geure buruaz hitz egitea ere errazagoa da. Baina ez oinarritu dana zuen esperientzia pertsonalean, ez kontatu soldaduzka hor esaten den bezala, bai? Jarri behar duzuen modu orokorren hitz egiten eta modu pertsonalean, bai? Hori bietarako. Bai, zebatekoan eta bai bebikoan kontuan hartzekoa da. Importantea da, hemen bereiztea askotan ari zaretenean adibidez batekoan. Testuaren berri ematen eta gero zuen iritziaren berri ematen. Orduan, biak ondo bereizteak lagundu egingo dizue, ahozkoan eskema hori argiago gera dadin. Eta gainera hori egiten baduzue, lehenengoan arituko zarete nire ustez, esan beharrean, lehenengoan ez nahastu egin naiz, lehenengoan arituko zarete esaten egilearen ustez, hau esan du egileak edo ark, eta bigarrengoan iritzizkoak sartzen, nire ustez, horrela delakoan nago, hau horrela omen da, askotarikoak sartuko dituzue hor. Eta hor, aberastasuna nabaritu egingo zaizu, Hau da, beti nire ustez aritzeak aberastasun txikia erakusten du, eskema ondo eginda eramaten baduzu eta ondo prestatuta bakoitzerako ze baliabide dituzuen, aberastasun hobea erakutsiko dute, ez da, baina aberastasunean ere, ia konturatu gabe aterako zaizue, ondo prestatu baldin baduzue gaia eta ondo ibili baldin bazarete zuzentasunean, euskatian, molde normalak erabilita, baina ideiari zehaztasun nahikoa eman da, aterako da berez.
hor jarri dugun edo lehenengo aholkua, zera da, aberastasunaren bila ibilita, saiatzen bazarete forma raroren bat sartzen, kontuz, ze batzutan edo konplexua da eta ez duzu ondo erabiliko, edo ahoskatzen ere zaila izan daiteke, bai? Beti eman lehentasuna oso ondo landuta daramatza zuen formei, bai? Horixe. Eta gero, lehen komentatu duguna, forma jatorrak erabiltzeko, bai? Erdarakadaren bat edo beste muletileren bat aterako zaizue, baina, hortarako sartu dituzue 100 ordu euskaltegian, eta, alba da, eutxi, tentsio puntu horri eta forma jatorra edo erabili ahal baduzue, bai? Halaxe, baina hau guztia eginda, iritsi da azterketako eguna. Bezperan zaudete eta dagoeneko kakalargiak jota. Normala da, denok egoten gara horrelaxe, geuk ere egin ditugu azterketa batzuk inigo, kakalargiak jota. Bat, alea iakta ez. Egindakoa eginda dago. Hemendik aurrera, Inigo gaipatu dituen gauza hauek guztiak egun batetik bestera egiterik ez dago. Ez badugu nahikoa hitz egin, ez badugu nahikoa landu, ez badugu nahikoa irakurri, azterketa batean nekez aterako dugu daukaguna baino maila hoberik. Badago jendea momentuan hobeto jokatzen duena edo okerrago, bai. Baina bereziki hobeto edo bereziki okerrago inork ez du egiten. Egindakoa, eginda dago. Bestetik, azterketa eguna iritsi da eta ze aholku egin dezakegun. Zer egin dezakegun? Nik aholkatzen dizuet hasierako esaldia edo erabiliko dituzuen lehenbiziko horiek B2koan elkarrezketarakoak edo C1koan idazlearen izena nola esango duzuen edo testuarena prestatuta izatea. Adibidez, kaixo niri honintza enbeitaren testu bat tokatu zait eta feminismoari buruz hitz egin du testuan. Horrelako esaldi bat buruz hitz ikasita eramateak, lagundu egingo dizue, arrankatzen. Hastea denoi kostatzen zaigu, gero hasitakoan moldatuko gara, baina hasterakoan kontuz horrekin, eta lagundu egiten du, abia puntua izateak. Esaldi hori prestatzea, orain ez prestatu oso esaldi pomposo eta komplikatu sintaktikoki. Gauza normal bat, jakitea nola hasiko zareten hitz egiten. Besterik gabe, hasteko esaldi bat. Arrankatzeko. Bero hortik aurrerakoak egingo dituzu improvisatuta. Noski, ez eraman guztia ikasita, ze hori nabaritu egiten da, eta zuen kalterako izango da. Egin eskema, baina hirugarren aldiz. Egin eskema argia. Ez egin eskema gero azkeneko momentuan zeu gero ulertuko ez duzuena. Eskemaren helburua ez da zuen testua, ahozkoa baldin bada ere, konplexua izatea. Honen helburua da, hitz egiten ari zaretenan jakitea nondik nora joango zareten, aldez aurretik erabakita izatea, eta deskuido batean galduko bazinete, hor jakitea urrengo pausua non dagoen, bai? Eta hortik aurrera jarraitu ahal izatea. Ze oso ohikoa da hitz egiten ari zaretenean galduta izatea. Geu ere hemen gatoz, eskemata guzti, beharrezkoa dugu hau denok. Baina gogoratu, hori, gero ez dizuetela irakurtzen bere horretan utziko. Hori da. Dizuetela utziko bere horretan irakurtzen. Are gaio, ni lekukoa naiz, batzuetan, azterketari batek irakurri duela bere testu guztia, eta errepikarazi bera izan zioten azterketa, bai? Ze ez du balio esaldi osoak edo irakurtzea. Kontua da, konsultatzea, non zaudeten zer esango duzuen. Horixe da, gauza gehiagotako ez, bai? Bestetik, erabili zuen hitzak. Ez pasa, ez hasi ikasita dauzkatzuen lokailu guztiak erabiltzen zen. Horrek ez du aberastasun berezirik, ez da jariotasun egokirik ez ezer adieraziko. Ez da aditz jasoigiak erabiltzen ere, kontrolatzen duzuela adierazteko, gero akatsak egiteko arrisko izango baituzu hor. Ez da esaera zaharrak gehiegi erabili ere. Horrek ez du ia gauza handirik aportatzen. Pat edo pare bat erabiltzeak tira, baina hortik gora erabiltzea askotan pedantea ere gelditzen da. Eta gauza bera egitura arraroekin. Ez pasa egitura arraroak erabilita. Ez erabili azkeneko momentuan ez dakit nori entzun diozuen egitura arraroa, ze arriskoa duzue, gaizki erabiltzeko, ez gramatikagatik bakarrik, baita kontestuan ere. Erabili beti, ondo entrenatutako formak, ez estrenatu gauza
berririk hor, probabilitate handia dago, aukera handia dago, gaizki ateratzeko. Orduan, zuek eroso sentitu, erabiltzen dituzuen hitzekin. Hori da, naturaltasuna bilatzen saiatu esatea erraza da. Bai. Bestetik, aztertzaileak ez dira etsaiak, bai? Badakit zuek ebaluatzeko daudelaan eta nota bat jarriko dizuetela eta hori da beraien lana, bai? Baina ez doaz suspenditzera. Ahalik eta gehiena gainditzea dute asmoa, bai? Eta zuei laguntzeko ere badaude. Urduri jartzen bazarete edo dena delakoan lagundu egingo dizuete, bai? Deskuido batean aztertzaileek galdera bat egiten badizuete, ez da zuei putada bat egiteagatik, bai? Baizik eta zuei izpide bat berria emateagatik edo labur gelditu zaretelako laguntza emateagatik eta horrek ez du ezer txarrik ez onik esan nahi. Besterik gabe galdera bat egin dizuete, bai? Lehen latinajo bat bota duzu, ale aiakta ez, horrelakoetan esan daiteke, indubio pro reo esaten dute, eta saiatzen direla laguntzen edo azterketariari, bai? Bai, normalean bai. Ez dira inkisidoreak, bai? Ez kezkatu zentzu horretan, bai? Bestetik, eta gerota ohikoagoa den kontu bat. Kontuz automedikazioarekin. Izan legezkoa, izan legezkanpokoa. Arriskutsua da, bai? Galdetu medikoari, baldin baduzue aukerarik horretarako, eta ez baduzue medikamentua hartzeko asmorik, ezkiura dela, kamamila dela, patxaran txupitoa dela, edo beste edozein gauza. Ezkiura tila. Tila, bai? Eskerrik asko inigo. Hartzeko asmoa baldin baduzue, aldez aurretik ahozko batekin, lagunen batekin, eskolakoekin, eta probatu, bai? Hombre, euskaltegira goizeko 8etan joaten bazarete, ez joan 2 txupito patxaran edan da, baina, beste momenturen batean agian probatu dezakezue. Kontuz, ez da broma, ematen du bromatan ari garela, baina ez da broma, ze jende askori pasa zaio azterketa egitera joan, eta uste baino urduriago topatzea txupito bat hartu duelako, edo uste baino lasaiago topatzea, uste baino efekto handiago egin diolako hartu duen ezkiurak, kamamilak edo hartu duen. Alkola bai desinhibitzailea da, edo nola esaten den, baina mingaina trabatzen zaigu, bai? Eta nigo hain trabatu bat naiz, ez da horregatik, lasai, ni naiz lekuko. Eta broma iruteko zaizuen beste kontu bat, baina hau ere kontu ona da. Eramantzazue botila batur azterketara. Zergatik? Hautsik gabe gelditu zaretela, egarria sartu zaizuela, ez dulka hasi zaretela, edo zurian gelditu zaretela, ideiarik gabe gelditu zaretela. Bai? Ez dakit zer esan, ez dakit nola egin, eta Inigok botila bat ekarri ditu orain, eskerrik asko Inigo, isilune bat egin behar dut. Isilune bat egiteko modurik egokiena da, urtrago bat ematea, eskemara begiratu eta beste puntu batetik hastea. Horrela behintzat, disimuluan gelditu da geure gabezia hori. Seguraski ez da izango gramatika ez dakigulako. Seguraski isilune hori egin behar izan dugu, hala egokitu zaigulako. Baina, horrela disimulatu egin dugu. Ez da bat ere ideia txarra, botila batur eramatea, azterketara. Hor botila bat, bai? Nik nahiago barruan likidoa izan da, horregatik botila batu. Baina, ur botila bat eramateak ere disimulatzeko balio lezake. Edo barruan sartu, zuek nahi duzuena, baina beti ere aurretik probatu. Bai? Horixe gaur zuei kontatzeko genuena. Bueno, espero dugu, hola bain bota dizkizu egun aholku hori guztiak edo gure espitza honetarako bete izana, saiatu gara ahalik eta komunikatiboenak izaten, eta agian, zuzeneko orduritasun honek edo bultzatu gaitu, akats batzuk egitera. Ikusten duzue, geuri ere gertatzen zaigu akatsa egitea, eta espero dugu geure azterketetako ebaluatzaileek ez dutela hau ikusiko eta ez dutela pentsatuko guri suspenditzeko asmoa dutenik. Gogoratu orain txata daukazuela, nahi duzuena guri galdetzeko, eta, kasu honetan betorrekoak ipiniko ditu, ez dut oso ondo ikusten. Bai, zuen txatean galderarek bat baldin baduzue, zain egongo gara. Bien bitartean, hori, azterketa egiteko baldin baduzue, guk sorterik onena badizuegu, ze azterketak sorte kontua ere izaten dira. Eta hori jarri dizuegu gure sorioneku hori, ez zorionekoak zaretelako agian bai, seguraski bai, baina nola etxe baten atarian jartzeko esaldia omen zen bertan sartzen zirenei ongi etorri egiteko, geure agur modura ere
gaurko saio hau dugulako masterclass hauen edo zuzen eta arte zen azken laugarren saioa, zuei ere eskerrak emateko gure etxe honetara sartu izanagatik. Bide batez ere, zorionekua, sorte hon, opa dizuegu, baina baita zorionak esan behar dizuegu, ze hau entzuten ari bazarete edo ikusten ari bazarete, idatzizkoa gainditu duzuelako seinale izaten da. Ez da tardun alde horretatik, konfiantza ere izan, zuek idatziz erakutsi duzue hizkuntzaren ezagutza baduzuela, eta ja bakarrik falta zaizue azken koska, ahoskoa gainditzea. Bide batez, eta ez dakit edo, esango dut, normalean, ahosko probetan, gaindituen kopurua asko handiago izaten da idatzizkoan baino, Udan, zuek zailena egin duzue dagoeneko, idatzizkoa gainditzea zuzen ere, Ahoskoan, batzuetan 3tik 4, edo parkatu 4tik 3, edo 5tik 4 ere gainditzen dute, orduan, hori komentatu nahi nizuen. Normalean, gehienek ona iritsita gainditzen dute, baina gauzak ondo inber dira beti. Galderarik ez dagoenez eta geuk ere esan beharrekoak agortu ditugunez, baina beste bat arte, eskerrik asko Igor hemen izateagatik. Hurrengo txirrindularitza saioan topatuko dugu elkar, eta... Alaxe da Fermin. Alaxe da Xavier, eta...